Osteguna dugu. Eta goizerokoan lehenengo orduan zita egina dugu sustatuko lagunekin eta Luistxo Fernandezekin. Gaurkoan .eus domenioaren inguruan arituko gara. Eta ongi etorria emango diogu Luistxori. Kaixo, egunon, Luistxo? Egunon. Zer modu, zondo? Lanean harrapatzen hauzu, gaur ere. Bueno, eta gaurkoan osteguna, lehenengo orduan beti zuekin bat egiten dugu. Gaurkoan, esan bezala, .eus domenioaren inguruan arituko gara, ezta? Bai, bueno, hain zuzen ere, domeinioak kudeatzen duen fundazioak zabaldu duen txosten bat. Eta txosten berezi iruditu zait. Bai. Zibersegurtasunari buruzkoa dalako. Ara, begira. Eta oso interesgarria nola detektatu izan dituzten, eta konpondu ere bai, .eus dominioetatik egiten saiatu diren eraso informatikoak. Ara. Eta, bueno, pues hori publiko egin izana, iruditzen zait, gardentasun froga bat, eta baita ere efikazia proba bat, hau da, seguruak dirala dominio hauek. Ze, lako txosten bat, eta sustatu latera genuen asteburuan elbistea, eta txosten osora lotura hor dago, azalpen guztiekin, baina, hola, gainetik begiratuta... Bai, datu interesgarri batzuk badare. Bai, hori da, azaltzen dute nola 270 kasu aztertu zituzten, eta 270 kasu ematen du egunean bat dela, baina 270 domeinurekin, .eus domeinurekin gertatutakoak dira, domeinu masa osoan eguneko 0,02. Ze, 13.000 domeinu daude erregistratuta .eus luzera daukatenak, segura.eus, irratia.eus izango da zuena, ere? Bai, segura.eus segurazki udalarena izango da. Bueno, pues, olako milaka daude, eta hala ere, gertatzen dira errore hauek, eta, gehienetan, aztertuta daukate, ez da? Zeintzuk izan diren detektatu dituzte, kasu mota ezberdinak, eta hori txosten honetan biltzen da, ez da, Luistxo? Bai, hala da. Batzutan, gehienetan dira automatikoki, jente gaizto horrek edo registratzen du domeinu bat, pagatzen du bere 10 euroak, eta hori erabiltzen dute gaiztakeriarako. Olako 200 domeinu, gehienak hori dira. Sistema automatikoekin interesik ez daukaten domeinuak erregistratu dira, ze .eusen domeinu bat erregistratzeko behar duzu lotura bat Euskararekin edo Euskal Herriarekin. Euskal kultura, ez da? Bai, oroar, edo enpresa bat izan daiteke, kokatuta baldipa dago. Izatez euskaraz egon beharrik ere ez daukau eguneak, nahiz eta gehienak egon badauden. Baina, orduan, beste dozeinek erregistratu dezaken nizerrakin Mosku.eus eta hortikan jarretu, ez? Horiek detektatu dituzte eta borratu dituzte. Eta gero beste kasu batzuk gertatu dira jabe legitimoei kendu egin dietela edo baitu indietela dominioaren kontrola, eta ikusi dala, hor erabili izan dala norbaiten dominioa, kasu horietan aztertu dira eta konpondu egin dira kasuak, ez? Orduan, hori ere norberak domenio bat erregistratzen du, eta gero, koptu pixkate ibili behar du, haren kontrola, pasaitzak ez pasatzeko inori, ez? Baina, hori, izan dira 30-40 bat kasu maila horretakoak, konpondu egin dira guztiak praktikan, kasu zalantzazko bat edo ezkenduta, eta horrek esan nahi du, oso domeinu gutxik, euki dituztela arazo horiek, ez? 13.000 horietan, 30 deskuido egon dirala, ez da? Eta konpondu dira, eta orduan, kontrol bat egiten dela. Gauzak ondo egitearen adibide bat, eta .eus dominioa seguruak eta fiatzekoak direla esaten digun txosten bat, horixe da, hemen daukaguna. Eta kontrol hori, aztertu dute, eta nundik datorren, zer egiten dan, hori guztia, eta honek argi uzten du, ez da, segurtasun bat badagoela. Gertatu daikela alako gauzak, baina...
Kontuz Hori da. ibili behar da, ez? Baina, bueno, puntu eus dominioekin bintzat seguru gaudela esan dezakegu, oro har. Hori da. Eta txosten hau, zuen... Bai, bueno, puntu eus fundazioaren webgunean dago, bilatu ezkero aurkituko duzu, baina, bueno, sustatuko azalean oraindik hor dago, asteburuko albisteak oraindik horre irautze dute, lehen horrian, eta aurkituko duzu hor ere sustatu.eusen. Hori da, datu hauek 2021 datuak dira, eta esan dugu bezalaxe, 235 dominu gaizto blokeatu eta ezabatuak izan direla. Hori da, ozen esan dudan adibide hori, bueno, asmatutakoa da, ez dituzte esan zeintzuk diran, igual ezakit informazio hori gordeko dute, badazpala, euren barruan, beste kasuru, ez dakit, hauzitegia batera iristen balda kasuren bat, gordetokiko dute, baina, bueno, hori ez dute esan zeintzuk dian maltzurrak edo hori. Ez da okio guri ere jakitea pentsatzen dut. Hori da. Eta, bueno, askotan zuekin ere partekatzen ditugulako, segurtasuna zein garrantzitsua den interneten. Bai, baina, bueno, paranoiarik gabe, kontu zibiltzekoa da, ez fiatzeko itxura ez daukanaz, eta hori da kontua besteik ez. Hori da. Neuri horrokor baten, Bai. Ez da, lesio magistral bat, horrela hartu. Ez, baina alako albisteak, alako notizik ondo daude, egunerokotasunera ekartzera eta gogoratzea ere. Entzulei, hoxe, segurtasuna, hoxe, oso garrantzitsua dela. .eus dominu susmagarriak, detekzioa, blokeoa eta konpoketa hori sustatu .eusen aurkituko duzuen albistea. Ez da, Luistxo? Hala da, hori. Azkenengo konexiotik egin publikatu dianetako bat, egunero publikatzen dira dakizuen bezala. Hori da. Mila esker, gurekin albiste txoau partekatzeagatik, eta urrengo ostegunera arte. Hori da, ederki. Ondo izan, agur. Guztia posible dela, noiztik duzu estarrian, itzazoaren zabela, iraganeko ez aldiz, gero alzari bazara, lekuz kanpo daude zure, hauts borden koordenala. Hau alak nahi eta hain zabiltza